Haupa denoi, deproedia txizketan, eta bueno, hemen geha Errealarekin demoraldian kapitulu berri batekin, kasu honetan Europa Ligeko partida izango da. Laugarren jardunaldia da, laugarrena izango da, bai bere, laugarrena. Bueno, Sturm Grazen aurka izango da etxean, Joanekoan irabazien genuen, bai bizitza Errealean, bai bide jokoan. Eta, bueno, hori etxean tokatzen da, talde, bueno, ligaskan moduko Europa Ligoko atal honetan, gure ligaskan, talderik ahulena, komila artean esan dezakeguna, baina, bueno, errazara ez dana izan, bizitza Errealean bat eta utzi da ziren, beraz, partida ez da erraiza izagon, baina, bueno, suposatzen da Realak irabazi behar dula partida hau. Batipat Europan aurrera jarraitzen nahi badu. Eta, bueno, ea guk ze aurkitzen dugun. Oiartzabalen bajak zeitzen du oraindik, ez da izango, eta Gebara ere ez dago. Eta, bueno, ikusi zute pantailan zen izango da gure amaikakoa, eta, bueno, amaikako honekin aterako da Sturm Graz. Teorian, gezkiz banabil, partidu hau irabaziz gero, gaur gauean, Reala gutxienez Conference Ligera klasifikatuta egongo litzateke. Hau da, Europan jarraituko luke, ez Europa Ligen baina Conference Ligen, baina, bueno, beraz partido importantea da, Realak Europan erabatera ostera jarraitzen nahi badu, eta batipat begira hori talde ligaskako klasifikazioan lehen amaitzea nahi badu, ze aurten lehen amaitzeak abantaia asko hauzka, ze uste geskiz bana final amaseirenak o final hogeta amabirenak saltatzen dituzulako. Eta, bueno, ronda bat gutxiago jokatzea, azken finean, bueno, gehiago deskantzatzen duzu. Arriskutxeago zu eguntxar bat izan eta kalera joteko, orduan. Aspektu hortatik garantzitsua da lehen bukatzea taldekako ligaska edo zea hori. Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart. What do you anticipate seeing from him? Well, what form he's in at present. Second in the league table in terms of goals. He's been so clinical and ruthless. And I expect him to get more today. Hoxe ez dakitena, bizitzarrean Remiro jokatu genuen, ze derbiko akatza eta gero, egia da. Bi geldiketa oso egin zitula bat Iñaki Williamsi eta bestea Berengerri. Baina, zurrumurra hor dago, justu aurreko partidan. Aurreko partidan, Mati Ryanek egin zuen partidazoa eta gero, zurrumurrak hor daude, ez? Zeak egin behar duen, Remiro jokatu behar duen, edo Ryanek eman behar zaion aukera. Eta ez daki bat zein gogun, ni Remiro jarraitzean aldekoa naiz, bai, akatz bat egin zuen horrela retxasatzean baloia kontuz. Horrela retxasatzean baloia, eta horren bi puntu kostatu zitzaizkion taldeai, baina nik ustet partida eta bestela denboraldi ona egiten datorrela, eta ez duela merezi horrelako zigorrik eta berari seinalatzea. Ondo kulertu du. Defentsak eta horrela oportunitatea. Bueno, nik Remiro mantenduko nuken, ez eta Maiti Ryanek oso partida ona egin zuen. Luzei, eta gero kontrolaz da batera ona izan. Physically strong and secure on the ball. Baina, bueno,
Ikusiko du, alare bat edo bestea jokatu, bai Matt Ryanek edo Remirok atezain hona dauzkau, eta aspektu hortatik ez nago... Ba, urduri. Opportunity in the wide area. Isaac. Now Silva. To jump in front. Agian porturi pasatu behar nion hor, bakar-bakarri zehon da. Por cierto, hor eskuinago janek uste rebobinar dago, ezagugarri hori jarri diote jolazo nire. Zori, jolas batzuk eukitze bez, atzera botatzeko denboran zure akatza edo zuzentzeko. Adez, jolas bat gogoratzen aizena hori daukana eta ez dakit, asko izan dena, itzein dena da Forza Motorsport eta Forza Horizon. Que, por cierto, Forza Horizon zeituan ateratzen da, datorren aste artean ateratzen da, eta, bueno, ez dut gameplay bezala garreko kanalera, baina zuzenean ibiliko naiz, pixkat. Zeuranik hasiera behintzat zuzenean egiten dut, zuzeneko baten. Portu. It's with Mikel Merino. He's given us away. Ondo aizaizkiten pareta horiek kurritzen Sturm-Grazeko. Lasai. Well, he could really get at the opposition. Kontuz. Can they forge ahead? Can they keep it out? Ba, momentuz Sturm-Grazek aukera garbiago ezin ditu, baina beraz, espabilatzen hasi beharra daukat. Ez da posible eta. David Silva. Silvari. Silva. Supporters making themselves heard. It might be the moment to get them ahead. Oh, he's given it. Hostia, txartel gorria gainera. Arauak ez duzaten penaltia baldin bada txartel gorria ezin dela atea. Nik izan nuke bai ez, Ena hor, seguru, ez dakit komentariotan utzi, baina nik izan nuke txartel gorria bada. Ez dela penalti aldin bada ez dela txartel gorria ateratzen, ez bada agresio larri bat izan dela edo horrelakoa, baina golaukerat moztuzulako falta inez, niak iala ez da txartel gorria, hori ateratzea erakizutela. Espainiako ligan entzatai, Europan jada kriterio berdinen jarritzen den, ez dakit. Baina baietz ezan honuke, hori FIFaren erabakiak izan zela. Ba, bueno, batz eta gutz irabazten jarria, eta gainera bat gehiagokin, partida arraro izan beharko litzateke aurrera ateratzea. Aizak. Ze desmarke txar bota egiten, Isaac. David Silva has lost it. Stankovic. Anderson Yangbo. Por cierto, orain izan dula Stankovic joanekoan, Stankovicek gorria, bi hori ikusi zituen eta ez du jokatuko gaur honetan. Beraien jokalarik onenetako bat da, erdilaria. Beraz, alde horretatik, hobe beti ere. Eta, Sturm-Grazi dagokionez entzun dut ez datorrela arratsa oso honean. Partido bastante galdu ditula jarraian, Austriar Ligan. Lau partida izan daiteke, igual izan daiteke lau partida kontaturik.
Eskarri egin diot, bazea. Zalezke lau partidu baita ere kontaturik Realakin jokatu zuna. And the challenge halts them in their tracks. Silva. It's got to be. No hiding from the fact that they really should have extended their lead. Well, that was a poor miss. Egia da agian hor hoben nula kolokatzera jutea tiro normala potentzia hona egitea baino, baina bueno. Aukerak izango ditugu. Orain bat gutxiagokin gainera Sturmgras sufritzea tokatuko zaio eta lasai jokatu behar dugu, baloia izanez, aurreraino eramanez taldea, posesioaren bitartez. Isaac. Oso ondo hor, taklina. Racing forward, trying to catch them out. Well, they continue their push for the equaliser, but definitely not forcing it. Well, sadly, they just couldn't keep possession. Vale, lasai aterako dugu. David Silva. And the electronic board showing 1 additional minute. And it's with Isaac. Oh, surely. Still possibilities. Ui, portu behan dugi aukeratu etelako. Lehenago aukeratu ganun, baloira iristen zen lehena. Eta, bueno, hortik zauraz nik gola izan zen. Ba, bueno, deskantzura bat eta butz, nik uste esan daitekela estadistikak hemen izango ditugu, baina, bueno, nahiko dominazio, 160ko posesioakin. Eta, bueno, bat gehiago izan da normala azken finean. Penalti bate egin digute, eta, bueno. Txartel gorria ikusita, ba, hasieratik gaina partean nahiko goizotik, ba, Sturmgrasei sufritzea tokatuko zaio. Pentsatzet, jokalari bat gutxiagokin jokatzeak ere aspektu fizikoan faktura pasako jola. Eta azken minututan batipat askoz gehiago izango gehala. David Silva. Here's Isaac. Portu. And they continue to advance, and a lot of options here. Ahí. Merino. Can he finish this? Just failing to hit the target. Good effort though. Zuendik bi tiro indizkit, eta biatze bezki. Vale, lasai, baloia berreskuratu dugu. I think most fans would be pretty happy with this man's display so far. Well, I thought he had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good. He was a constant threat, and I'm sure we'll see more of him in the second half. And the quality of pass needs to be a bit better. Lost possession. Gorputza sartzen hor. Aukera ona dator. It looks promising. It should be. He must finish. Eta gola. Nik uste hau eta bia bazaukela aukera gelditzeko baloia. Hor, defentsa bat marraren gainean zehonak geldirik geratu da. Errepikapenean ikusiko dugu, baina, bueno. Teisaken bigarren gola. Januko zondo indio atezaina beira. Hamer rekortea egin, eta pum. Atezaina lurrean laga, eta gara. Baina, eta bia apartatu egin da. Fifako iaren tontakeriak batzutan, ez? Baloi bat porteira doa eta defentsa apartatu egiten da. Gelditzen saiatu gara. Kexatuz gara ingo. Zuri egiten dizunean zure defentsa gori, harrapatzen dezun kabreba izugarra izaten da. And did well to keep hold of it while waiting for the support to arrive. And a tidy tackle.
Bale, bita utzi irabazten, ja partian. Partian neko enkarrelatuta daukau. Nik uste probatu dezake dala... Joko eskan. Probatu dezake dala... Izak eta Zorloz batera jokatzen. Formazio aldatuz. Bi aurrelarik non daude. Horrelako zerbait izan daiteke. Nik uste gehiago horrela jokatu zakegula, lau bi batekin. Silva hemen jarriko dut. Bueno, Merina jarriko dut horrela. Portuta Januzaj eta Zuimendin parte sartuko dut Zorloz. Eta momentu horrela jongo geha. Gero minutuak emango izkiot, bai... Navarro hori edo Barrenetxeai, ze Barrenetxeare ja berreskuratuta daukauta. Baina, ikusteatik pixeat. Bi aurrelarekin aber nola moldatzen gehan. Adibidez, ez formazio honekin ez, baina Wanda Metropolitanon Realak bi aurrelarikin jokatu zuen. Eta egia zan oso ondo atera zan. Egia dan, egia dan, bosteko defentzakin atera zan, non bosteko hori mugitu iten zan, erasoan... Eta gola. Jesus hazer retxasea raroak sortu dian, eta azkenean Zorlozen gola. Beira ondo. Eta, Ugandan jokatu genuen bosteko defentzakin, bi karrilero luzekin. Eta, hori da, defentzan bost, defendatzeko uneetan bost juntatzen zian, baina atakatzekoan bostetik laura bihurtzen zan. Gauza arraro bat izan zan, baina ondo funtzionatu zuen, Imanolren partetik oso ondo izan zan, erabaki hona. Adnan Januzaj. Pena bat izan zan gero, Atletikok empatatzea lortu zula. Tartean penalti bat etzena. Nire ustez bentsatetzana penaltia pitatzeko modukoa. Eta gol. Pase fortean dio Silvari ikusitzen bakarri zola. Eta, baloia potentzia horrekin dutotze zaizunean, zeugere baloia potentziakin tiratzea arrasa da. Eta, Silvako ondo kolokatu du. Lau eta utz, partida erreza. Kalitate diferentzian dia da FIFA mentzat. Reala eta Sturgasen artean. Eta, bat gehiago izateare nabaritzen da, ez? Esan dut azken minututara iristen algean enean. Sturgasen kaera fizikoare nabaritzen jungo da gehiago eta raro belitzatek gero haindik markailua gora egiten badu gehiago. Ivan Ljubic. Oh, that's a pass of high quality. Beira. Gora ez behira egiten du. Lehenago itzegin, lehenago alderantzi zein. Jokalaria zoratu da. Oso ondo izan da, haien pixator bi uni onda. Irurotama bida, aldaketak egingo ditut. Engotena da, Portoren partez sartukot Barrenetxea. Eta, beira, diorriko probatzen dugu, ez haieneko ingizki indulako, baizik eta orain dela gutxi lesiotik berreskuratu dalako, eta, aurrekoan jokatu zuen, derbian. Eta, pixa probatzeatik. Azken finean, Realak jokalari asko dauzka, orain ez dakit asko dauzka, baina asko eukitu lesionatuta.
Aize bizki, pasatzeko eman dio botoiai, baina ez dit errekonozitu Olasak. Eta, bueno, pixkanaka hemen ikusten jutea, ez ditu eta ikusi... Possession given away, unfortunately. Osondor Silvak rekortea inez. Making progress. Aix. Silva. And it's with Isak. Porturin baino hobeto izan zen, segurago izan zalako, baina, bueno, Isak deskojonoa da FIFAn. Izugarrizko kalitatea dauka, eta ikusi zute, hankatxarrakin ezkerrakin nundik ze golako zautu. Biratu eta zuzenean, atezainak, bueno, atezainan akatz larria izan da, hori ustet erraza zala gelditzeko, baina, bueno, baloiak irristein dio edo ez da geldialdi ona izan, eta, bueno, barro. Pixak gogoratzen dit, bueno, Remiro puñoakin atera zen derbian, baina, bueno, antzerakoa izan da ez. Berez gelditu beharko lukena. Ai. Playing it in. Not quite the clearance they were hoping for. Great defending here. Merino. Eta zegoela Merino. Gaur, ala, urrutiko disparo pila bat hain naiz, Ondo zabaldu, baloia bandara eraman dut, erditik kaleareko oso pilatuta zaudelako, utzunak irikitzeko, eta berriz barrura. Eta, bueno, hor Merino harkitu du utzunea, eta, bueno, tiro barrura. 6 eta bat, esan dut, diferentzia igotzea ez zela arraro izango. Pena bat agian behaiek golori sartu dutela, baina, bueno. Jakob Janša. 6 sartu ditu nik, beraz. Silva. Aspektu hortan. Isak. And a chance for him on the flank. Cross could be useful. Ai. Well, to be blunt, misfiring with the header. Isak, hor. Ahí va Dios. Applying vigorous pressure. Orgaizkin dut baloia luzei bota eta. Manfred Sarkaria. Stankovic. And players waiting in the centre. Still not clear. And a time for cool heads. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Well, it fizzled out. Ai, Januk oso gaizki pasea hor. Berandu egin dut pasea hor. Utzin dio defentsai pase bidea isten. Sarkaria. It looks promising. Successfully cut out. Zati Januk gelditua korrika bere antzat baldin bazan pasea. To have lost the ball. So 3 minutes of stoppage time coming up. Barrenechea. Oh, a perfectly timed pass. And he's fired it against the post. That's great goalkeeping. Haze geldiketa indu morratu zaina, lurreti jaiki eta zorloze. Eta, bueno, Barrenetxeana jokaldi bikaina izan da. Rekortea torre defensari indio. Bale, bueno, azken 30 segunduak. Amaitzera doa partida, 6 eta bat, garaipena Realakin. Ea bizitza Realean ehala izaten dan. Hala, amaitu da. Zehala baldin balitzateke Reala Europan jarraitzea aseguratuko luke, bentsat Conference League aseguratuko luke. Eta
Eta, bueno, baita ere gaur egon berko begira ondo beste partida. Uste PSV Monaco dala. Bueno, bai, PSV eta Monacoen artean dela, baina uste Holandan dela. Eta, bueno, han ze gertatzen den. Hango emaitzaren arabera eta gaurko gurearen arabera, ba, bueno, lehenengo postuan jarri gaitezke, garrantzitsua dana, esan duten bezala. Eta, bueno, hau izan da guztia, garaipena, bizitzarrealan espero da reala gaur garaipena egitea, defentsa apartatzen dena. Eta ea ba, lortzen dugun aspaldiko partez etxean ikustea partidu on bat, gol asko edo bentsat aziertoa dukana realak, eta gol batzuk ikustea, diferentzia azken aldian, pixat igual, emaitzen motzakin egin ikusten anoetan. Bueno, anoetan eta kanpoan, baina, bueno, politalitzake Europako gauon bat ez disfrutatzea, gol bat zuzartu, eta jendea gustora gehatzen da, ez? Eta, bueno, besterik gabe hemen agortzen naiz, Realaren irudiekin. Eta, bueno, gauko emaitzeta izango hain abultatua, ea ba, garaipena ekartzen dugu. Hale ba, agur.